bihotzeko eta batez ere bihotzaren bizipoz. Neure burua ukabilen pareko arrazoiak aurpegira apaingarririk gabe jaurtitzen lehentzat, eta gezur lausoen artilekora pilotuan egiarik gordinenen zorrostasuna murgiltzen duen orratz ausartzat dudan honek, gure artean tamalez irekiren distantzian eta gutun hau inoiz jasotzera iritsiko otesaren ziurgabetasunean, babestu behar izan du, segurazkinik baino lehenago jakitera iritsi zarena aitortzeko. Behar zaitut. Molestatu ez dezadan, idazteko baimena eman didan zure ordezko antuzteak ez du zurekin zerikusirik noski. Horregatik, horren ezintasunak ere zuritutuko zenituzke ingurukoen meritu apalak akats nabarmenen gainetik gora ipatuz, guztion ametsak auspotuz eta indargune ezkutuenak azaleratuz bizizaren zuk. Baina noan arira. Aurreko ikastetxean dena alderebez egiten ari nintzela eta ni bezalakoentzat zegoen gela berezi honetara bideratu nindutenean, seguru nengoen nire errendimendua, jarrera eta motivazioak bere horretatik murgilduko zintuenik ez nuela topatuko hemen ere. Eta munduarekin haserre eta defentsarik eraginkorrena erasoa dela sinisturik, ekaitza iritsi zitzaizuen nirekin batera ikasturte hasieran. Hala baina, Neronek nekarren gau beltza oroz gain neugu girokoa eta horren bestez baikortasun ororen itzalgarri, ondarrean uda bezperako egun sentiaren antxiaz argitasuna estandarako dotore jasten joateko abagune diskretu bilakatu du. Bizipoza diskubritu dudanik ez nezake esan, artean, baina egunero oetik altxarazten nauen indarra neureganatu dut. Neureganatu duzu. Lehen, horretarako arrazoi niminorik agertu izan baldin bazait tarteka, egun, ahanzturan galdua da, tximiniako suak eguzkiak bere altzoan hartuko bagintu, guregan eragin ez deusa izango lukeen bezala. Eta zu zaitut eguzki. Ondorioz, gauzak, orain zuzenago egin beharko nituzkela dio arrazoiak. Baina ezin. Denboran gehiegi luzatu diren ohitura desegokien sama, uharretatik atera ezin dudan aingura bilakatu da. Naiz eta, zindagizut, zure atentzioa, zure interesa bestera batera erakartzeko gai izatea nahiko nukeen. Emakume gerlaria esan zenidan, ez tiki, gelara ekarri zenuen aurreneko lan proposamena hankaz gora botatzen saiatu nintzenean. Antzeman ote zenuen ez dakidan arren, aitortu behar dizut nolabait armagebetu ninduzula, ume mukizu petralaren jarrera azaldu izanagatik emakume esan zenidalako goxo errespetuz. Eta gerlari hitzari, ez zerion erdeinuzko kiratzek, aintzat espenezkoa baizik. Euskaraldia zela eta sekulako txapa sartu zenigun gero, zeu ere txapa paparrean. Amonaren hitzak bizi berrituz ene baitan, portura hurbiltzen ziren militarren uniforme sexiak nostalgiaz oroitzen zituenekoak. Belarri prest irakur zitekeen zurean, leloa beste edozein zela ere desioz desegin arteko zirrara eragingo zeridakeela badakit. Inork egoki eta koherentziaz eraman bazezakeen hori, zu zeu zinen, alafede, eta ondotxo dakizu ez naizela hizkuntzari buruz ari. Liluratzen nauzu. Nireak gaurdaino ez dira inorentzat prestegon, nire erraietako ametsei ere entzungor. Agian horregatik, eta mihia behar baino zorrotzago darabildalako sarri, oparitu zenidan ahobizi zioena. Jertxean, zerorrek jartzeko asmoz hurbildu zintzaizkadenean, baina Espainiak oskatu eta bihotzaren gorria masaietara igo zitzaidan supituki. Esan zaizu iruditzen ahatik azken aldian hau epelago nabilela,
orain ere ez natorkizu hizkuntza kontuekin. Zure hurbiltasunak taupadak askartzen badizkit ere, eleei aurre hartuta bihotza jartzen baitzait ahotik ihes egiteko zorian. Eta lehen egunetako mi bihurrui lotxagabea mutu da bilazken aldian. Isiltasunaren sekretu miresgarriak ezagutzen hasi naiz zurekin, begirada zintzo baten jakituria, irri egiazkoaren indarra. Nire itsasargia zara, nire gidari eta salbatzaile. Nire baratzarentzat ongarri, nire ametsen errotarentzako erreka garbi, pilatu ditudan porroten geruzaren mortuarentzako euri bizigarri, malkoentzako zapi, nire deserrian aberri, artean naizen gauarentzat ilargi bete. Ni ibili naiz lapurretan, nire memoriak diktatutako lehen kroniketatik. Orain, zuk ostu didazu bihotza, deituratu izan dudan izaera gelbera. Lerro hauetan agerikoa denez, nire egin arte, desiratzen zaitut. Birus alu hau dela eta, musukoa behar bezala eraman dezagun borrokan ibili zara gurekin lehen egunetik. Atentzioa eman zenidan aurreneko aldian. Zerbaitegatik hil behar da, erantzun nizun. Gaur, badakit, ziurrenik maitasunez hilko naizela. Egoki jarritako musuak ere ezingo nau horretatik liberatu. Duela egun batzuk, instant batez musukoa erantzi zenuen eta nintzen glaziarra jela koskor bihurtua bazenuen, erabat urtu ninduen zure Espainei zerien sentsualitateak. Lipar berean, pentsamendu eitarterik eskaini gabe, neramana atzaparkadaka batez eta hautsi eta ni ere zure aurrean biluzik geratu nintzen. Seguruenera, inkontzienteak denbora zeraman horrelako abagune baten zain, behin betirako baztertu edo, auskalo, zuregan ere zerbait piztu zedin. Amak ihes egin zuenetik, gainezka eginda ibili den eta nire dagokidanean aspaldio amore eman zuen aita, zurekin hitz egitera joan zedin, lortu zenuenean musuko stripteasearen inguruan galdetuta berriro lotxagorritu nintzen. Eta ez nuen egia aitortu zure aurrean barregarri geratzearren beldurrez. Aitarengandik ziur iritsiko zitzaidan belarrondokoarenaz bezain bat. Miristen dut bestela ulergaitza gertatuko litzaigukeena entzun nahi ez duguna barne, hain garbi ulertarazten diguzunean. Miresten, ulergaitz mintzo zarenean ere, hitzen korapilo magikoetan galdu eta edertasun horretan igeri naramazunean. Gelan, Doneiakue bideaz zuri entzunak gogoan, ikastetxera sartzean horreagako egun sentia irudikatzen dut, irrika bizipoza. Jolasgairako txirrinaregin bat eguerdi betea Monte do Gozon egindako bideak utzitako arrastok itzikagarriekin aho gozatuz eta etortzear dagoenaren atseginez. Etxerako bidea, adierazten duena, berriz, porrotaren negarra aldarrikatzen duen errolanen olifantea bilakaturik. Santiagora heltzea eta arekin iluna barra malenkonia. Ara iritsita, santua besarkatu nahi izaten omen dute erromesek. Soberan da esatea, nor estutuko nuke nik besoen artean. Urteetan, konpainia bakarra izan dudan egunerokoa erakustera animatu nintzenean, zuri, ez beste inori, nire idazkera goraipatu zenuen disimulatu ezinezko harriduraz. Badakit baina, lerro okerrez ari naizela idazten eguneroko bizitza. Neronek sortutako bideokorapilo horietako batean azaldu zatzaizkit, bidegurutzean, eta ustez bederen, xendra desegokienak baztertzen hasteko adoretzen hasi naizenean, hau, hondamendia.
Nerabeok biktimismorako eta tremendismorako joera omen dugu. Agian munduaren zilborra garela pentsatzea beharrezkoa egiten zaigulako. Baina ezin dut gainetik kendu nire erruz zaudela arroiarik arriskutsuenaren ertzean, somorroaren kontra borrokan, bakarrik. Zu, borrokarako zu baino arma gutxiago dugunoi lehiatzen irakatsi diguzuna. Zu, bizia arriskuan jarriz gurea salbatzen, etxigabe saiatu zarena. Zu, gutxien merezi duzuna. Behar zaitudan, zu. Desio zaitudan, zu. Maite zaitudan, zu. Bizitzan, oso bestelako paisaia ederrak direla erakutsi didazun ene Zizeronea. Paisaia horiek antzoki, istorioare ederragoak bizi izateko nor naizela sinisten irakatsi didazun ene maisua. Ene hiltze gori ametxetakoa zergatik eraman behar izan oten haute beldurrak eta damuak maite zaitudala onartzera. Zergatik mamitu dut txamponik erdoilduenean zurekiko zorren kitatzea. Maitasuna eskuzabala omen da, zurea kasu. Agian, hau da izen hori merezi duen bakarra. Nireak oraindik asko du bere koikerietek. Ondo asko dakit. Horregatik arren eskatzen dizut borrokatu zaite zure indar guztiekin. Zuregatik ezpada niregatik. Asko baitaukat zuregandik ikasteko. Eta zure musukoaren, azpikoaren, misterioaren eguneroko antxiarik gabeko etorkizunik ez baitut irudikatzen. Barkan azazu, ene bizipoz ordezka ezina. Maite zaitu zure bota barruko artxintxarrek.